Arrainak. Itsasoan, animali ugari eta desberdinak bizi dira. Arrainak nagusi dira gure planetako itsas, laku eta ibai gehienetan. Arrainek arrautzak jartzen dituzte eta kumeak bere kaxan jaiotzen dira. Uretan igeri egiteko hegatsak erabiltzen dituzte. Ea ba, galdera sorta. Ea asmatzen dituzuen. Non bizi dira arraiak? Belardita zelardita edota uretan? Hori da, uretan bizi dira. Bai, ur-gez zein gazitan. Nolakoak dira? Ornodunak edo ornogabeak? Hori da, ornodunak dira. Kartilagodunak eta hezurdunak. Eta baldak ezute nondik jaiotzen dira? Amaren sabeletik edo arratzetatik? Hori da, arratzetatik jaiotzen dira. Kumeak bere kaxan jaiotzen dira. Eta uretan nola mugitzen dira? Korrika edota igerian? Hori da, igerian mugitzen dira, hortarako hegatsak erabiltzen dituzte. Eta nola hartzen dute arnasa? Sudurretatik edo zakatzetatik? Hori da, zakatzetatik. Operkuluak babestutako zakatzetatik hartzen dute arnasa. Eta nola dute estalita gorputza? Ilez? Edota ezkataz? Primeran, arraiak gorputza ezkatez estalita dute. Oso ondo, hori izan da dena, bukatu da! Primeran!